Bueno, meidogaz hasi ginen aurten egiten dugu 11. urtea. Bai, ere ja urte batzuk. Eta bai, bueno, 11 urte. Talde moduan. Bueno, zer egiten dugu, ba, printzipioz lokalean ateatzen dana, ez? Esteko gu, holan, inora behiratzeko edo helbide bat, ez? Azkenean izaten dira ez ritmoa aldaketetan oinarritzen den musikea eta zaratatxua eta bueno, rock oso zaratatxua, noise rocka. Bueno, zertarako jotzen dugu, jotzen dugu gehien bat guretzako, hori argi dekogu, hau egiten dugula guretzako eta ondo pasetako, eta sin más, eta gero norbait gure musikeagaz ba, gozatzen badau, ba, perfecto.